gozoa dau, ez da oso garratza, eta esan dabe ez dekola alkohol askorik azukreagatik eta bar, orduen oso pozik, niretzako egindako sagardoa, eta gozoa dau, bai. Ba, nik uste dut badala lanketa askoko kultura bat lurrakin oso lotuta dagoena eta pazientzia zartu behar dana, dala gauza bat gaur egun ez dekoguna, igual bost edo hamabost urte itxarotea zuhaitz bat hasi arte, eta horrela gertatzen da gero, ba, naturari notzagun esplotazioa, ez? Nik uste dut gauza bakoitzari lagabier jakola azteko behar daben bere denbora naturala, eta hortik egin gure gauzak, ba, guretzako, munduaren ongizaterako, baina guretik, ez? Eta uste dut hori garrantzitsua dela. Alkola ez, baina sagardo giro ondatik zer dakik uste ez zaizuna? Nik uste jatea, eta jatea. Adibidez, nire ere inguruen bai, jendea mugitzen da asko sagardotegietara, eta kalien jendiek mailabin geratu nahu zoriontzeko txotxa zabalduko telako nik.